Zerak egiten zuzenean ikusi duenak esango du behar bada. Zer jende gutxi? Lasai. Etorri dira erdiak eta beste erdiak utzi ditugu etxean. Errepaso azkarate ingo dugu, Peio, haotxa, Olatz, teklatuak eta haotxa ere bai. Borja gitarra jotzen du. Eta Julenek, bueno, bateria. Berez bateria. Berez da bateria, golea, baina jote ditu gauza asko. Tramankulu asko beste ark esango luke bezala. Eta gero falta ira Asier basua, eta bera koruak ere egiten ditu. Aitor Balcarlos tromboiarekin, Gorka bere anaia trompetarekin, eta Ander Zabala tromboia eta koruekin. Bai? Eskakeitan jende asko da, eta dena. Eta gero. Eta beste tramankulu batzuk sampler izaneko instrumentu batekin. Eta gainera izango da familia handi bat, eta teknikariak, eta bestelako. Bai, denak agurtuko ditugu hemen dinoski. Elkarrizketetara beti zuek lau joaten zarete, edo hau da txandakatzen den... Txandakatzen dugu, Bai. Egia azkenen horratxan, guztu da horak etorri gala, baina... Mediatikoenak momentu honetan. Hori da, momentu honetan. Zuek izango zarete gaur eskakitanen bozera maile. Nola galdu demora, azken diskoaren izena? Izena zeinek aukeratu zuen, olatz? Ba, nik esango dut, Peio. Peio egin ditu letra guztiak. Zena zizek. Diskoaren. Diskoarena bai. Bai, taldearena pentsatu dut. Ba, ez. Lehen bizi, eta horra ere igual joango gara baina. Bale, vale, diskoaren izena nondi dator lehen ere aipatu duzu, bai, goraz, reflexu. Hota, azken diskoan, galeran, badao abesti bat, estribilan esaten dudan, zertan galduko dut denbora. Eta, bueno, hortik abiatuta, maitasunarekin zer ikusi atzekan abesti bada, eskertze abesti bat. Eta hortik, ba, bueno, ari bat egin nuen, ba, maitasunaren inguruan ardatz hartuta, abesti guztiak, ez? Eta, bueno, teoria bat, ez? Ba, igual gure bizi moduagatik, ba, asko ezakit, lanean denbora gehiegi ematen dugu eta horrek azkenean ez gaitzen gaitu, ez? Beste zaintzan eta horrelako gauzetan lagunekin, maite egun jendeekin egotera. Eta, bueno, gai guztiak ukitu nahi ditu, pixka bat horrekin. Zuek nola galtzen duzu denbora? Modu askotan, supongo, ez? Baina, ezakit, niri adibidez asko gustatzen zait eta gutxi egiten dut, lo egitea. Ara? Eta falta botatzen dut. Zer gauza horrela galtzeko denbora oso polit bat egiten zait eta falta botatzen dut momentu honetan. Lokalean denbora asko joaten da abesti forma ematen, horre denbora asko galtzen da, Julen? Galtzen dela denuk esango, baina bai, egoten gara lokalean. Esango nuke, egia da oso zaila dara, guretzako gutxienez, iritera ordu bat jartzea. Ez da, nire zerrez. Sartzen zarete alako. Azarrera ordua, ojo, asko. Bai, Eskuzation. Eskuzatio? Bai, galdera labur batzuk denontzat. Ez dakit nola da. Eskuzatio, koituz interruptuz. Galdera laburrak denontzat. Zortzi lagun zarete, zein da beti berandu iristen dena? Epa! Denak ados daude! Eta denak iristen gea berandu orokorrean. Beranduen? Bai, beti. Idigoraz jauna. Parranderoena? Ez da torri. Ez da torri, zein da? Aitor Balcarlos, bai. Ondo esan da geratu da ella. Parrandan nabil orantxe. Abestiak ahazten zaizkiona. Berak eta lehen esan dugu zuk idaz dituzula letra egintzat, eta gero aztu ere... Eskerrak. Agian horregatik da, ez dakiku baina. Despistatuena? Olat. Zer zentzutan despistatuena? Hau ere galditu zenean dira horrekoan. Baita ere! Zentzu guztitan. Oroar, asko baita dugu, baina gira... Baina despistatua da. Despisteak, bai. Osea, aurretik ere galdetu genizun. Bai. Orduan gure despistatua gara. Hori da, zurine izango zen orduan gurekin. Ah, ni ez nire. Ah, bueno. Beraz, gure errua zureaz. Argi dagoena da, osagai guztien arteko oreka bat bilatu duzuela, ez da? Parrandero alkartua, berandu iristen dena erekin, talentua, eta horrelaxe osatu da eskakeitan, eta horrelaxe ezagutu dugu, kaleratu berri duzuen ikatrizes, azken singeletako bat, ikusiko dugu, dame afectos, nadame verdades, dame más encuentros, los prefiero accidentales. Hazme cicatrices, dime lo que vales. Olvida que no puedo evitar estos finales. Hace tiempo que no entiendo nada y me pregunto por qué. Siento balas y no me disparas. Bailemos más todos, ritmo de baladas. Cantan estribillos que acaricien nuestras alas. Kanto eta bideoklipa, honak diak. Aritzen gara errepasatzen elkarrizketetan eta orain arte esan ditu zuenak. Bietako titularretako bat behintza da, gaur egungo zuen argazki fidelena dela edo omen dela disko hau. Zer entzungo dugu bertan, Julen? Gure argazkia entzungo dugu, zuk esan duzun bezala, baina nik uste disko oso freskoa dela, nahiko laburra da gainea, orduan errez entzutea eta gaur egungo garaietan hori eskertzen da edo, bueno, aitzaki gutxiago daude ez entzuteko, eta
Nik uste behin da berriz jartzen disko bat dela, alde batetik laburra delako eta bueno, beti mantentzen delako sogoian eta nik uste gehiagoko gogokin guztien zaitula eta ez dakit horrela asetzen de, baina berriz entzuteak ima. Kantu batek eskatzen du bestea entzutea. Oida, eta gero azkenak lehenengoa berriz. Ez da formula txarra, eh? Bukle. Mm-hmm. Eta gainera entzun nahiko zenuketen musika ere egin omen duzu egola. Bai, bueno, hemen dazka da nirubek sortu dute diskoa, hori esan behar da, garrantzitsua da. Eta bai, guri oso ondo sartu zaigun zerbait izan da, eta beak esan duen bentzela, ba, gehiagorako guztien alegindu direla esango duke. Berria egunkarian egin zizueten titular bat agertuko da orain, hemen atzean, Borja eta Julen, ahi ba, presiorik eta kanpoko estimulurik gabe komposatu omen duzu. Ez dugu kontutan izan, gure zalei zer gustatzen zaien, eta zerrez, alegia libre. Horrek zesan nahi du, badirela musikari batzuk edo talde batzuk beti jendeari zer gustatuko ote zaion begira edo konposatzen duena? Nire ustez ez da inbeste hori, baizik eta, bueno, esango nuke gehienok dakagula hor presio bat, behintzat, lehenengo lanan ez dakit, baina bai, bigarrenetik aurrera, zer esango duen jendeak... Ja, zarego bat dagoenetik, ez da? Bai, ez esango duten disko berriakin, ea bertan dauden zaleak edo mantenduko diren, ea berriak egongo diren edo ez, eta presio hori ez dukitza da, nire ustez oso zaila da. Imaginatzea eto oso jende gutxik lortuko dura hori ez dukitzea. Titular horrekin ez dugu esan nahi, ez dugula presio hori euki, baina bai, saiatu gehala guztiz kentzen edo alik eta gehienak kentzen. Eta esango nuke lortu dugula gehienetan, eta ezakit, eta nabaritzen dela abestietan. Eta igual biderik naturalena ere sorkuntzarako hori izango da, ezta? Hori da. Bai, nik uste gaina ez bakarri musikari mundu guztiari pasatzen zaiola besteek zuhandik ba, espero duten hori izan behar zera askotan, eta lakra hori gainetik entzea iparra galdu gabe edo zure testu inguruan mantenduz ba, zaila da, baina nik uste lortu dugula eta agian ez dakik kanpotik nabaritzen den, baina agia da guk asko nabaritzen dugula, ez dakit. Ez dago inongo zalantza izpirik diskonekin. Beste diskotan beti dago kantu bat gutxiago gustatzen zaizuna, edo dena delakoa, diskontan danago de, hola, tontorpe egin. Dena kasunera iritzen bat. Bini, bini, bintxi. Hori da, etorri jokatu eta grabatu eta. Bueno, iritsi aspaldi iritsi ziren. Bai, baina iritsi zirenetik bini, bintxi egin dute. Bai, hori ere egin dute. Ados. Gaur egun nola da, por zierto, feedbacka entzulearekiko. Ze ja bada demoratxo bat hau adera zen utenetik, zio? Uste dut oso ona. Eta, bueno, eman izan dugun azken kontzertutan, ba, jendeak oso ondo erantzun du, abestien estribilloa kantatzen atope, eta nabaria da inkluso abestizarren artean eta berrien artean. Osa, bai? Nik uste bai, daukadan impresioa da, diskonek, ba, ezakit, zirraren bat sortu dula. Ezakit, bai. Kantu txarrik ez dago diskoan, esan dugu? Bada bat hor, Espainetan odola oso indartsua, Idigorrezek aipatu du dena oso goian ikusi hau ere, Espainetan odola. Carpe diem!